Eskerrik asko tartzeagatik. Jon Abrilen liburuaren aurkezpena izanen dugu, ba, uste dut iagilenok edo denok zautzen duzuela Jon, beratarra, auzotik etorri da beraz, kazetaria, bersotan ere, bersolaritzan ere beti horri bila, Eluia Fundazioko zuzendaria da, eta ba, kulturaren inguruan beti, eta batez ere euskararen inguruan nahitu da lanean, euskara ardatz duela, eta liburu honek bereziki ba, betetzen zuen batetik euskararen gaia, hortaz euskara zerbitzutik, eta emakumeen kontakizunak ekarri ditu, eta berdintasun zerbitzutik biek antolatu behitugu, eta gure ataletatik ba, interesgarria zen zentzu horretan. Hortaz, gonbidatu ginen, eta hoxe, ba, zure hitza, eskerrik asko joan etortzeagatik. Eskerrik asko zei gonbidatenagatik. Bueno, ba, isildutako eskuak, emakume langileak gerrandoko Euskal Herrian liburua oen dela hilabete pasatxo edo aurkeztu genuen. Proiektorean argazki galeria bat eta ikusiko duzuen, ni solasten naizen bitartean, ez diot erreferentzi zuzena eginen argazki bakotxari, ala ere gero zerbait ere galdetu nahi baldin baduzue, lasai derrian egin, eta argazkiak ikusiko dituzue liburuan kapitulo bakotxak duen egituraren ordenaren arabera. Ikusiko duzue kapitulo batzuk argazki gehiago dituztela, bertze batzuk gutxiago, ba, bueno, artxibo lanean eta aritxu ondotik lortu alizan dudana lortu dut, eta, bueno, hemen txe. Bueno, lehendabiziko zera ez, kontestualizatzeko pixko bat liburu hau nondik sortu den edo zergatik. Bueno, batetik iruditzen zait memoria ariketa bat badela, eta isilaraziak izan diren emakumei ahotsa emateko asmotik edo intentziotik sortutako liburu bat da, ez? Gogoeta egin izan dudalako, batetik relato nagusi bat gailendu dela, emakumeek ez dutela itxetik kanpo lan egin, ez bederen modu masiboan. Eta nolabait hori kontatu zaigu eta emakumea itxian gelditu dela eta gizonak itxetik kanpo lan egin duela. Eta, bueno, ba, relato horrek izanen du oinarri bat, bino gezurretik ere haunitz du, eta gainera gezur nahiko intentzionatu batetik, antzintxego esplikatuko dizuedan moduan. Eta gainera, bueno, ba, gure gizartean patriarkatuak lan azkarki egindu nolabait emakumeen ahotsa isilarazteko. Gizonek kontatu dute nolabait historia, gizonen ikuspegitik eta gizonak protagonista izaki. Eta liburu hau ere gizon batek idatzi du. Bino, saiatu naiz justuan, bueno, ba, ariketa hori ere egiten, eta iruditzen zait badagokigula gizonei ere, ariketa hori egitea eta kritikoak izatea ikuspegi horrekin ere, eta guretik kontatu behar baldin badugu historia, eta nolabait osatu behar baldin badugu historia edo kontakizun berri bat, bertzen molde batez egin behar dugula, eta bueno, ba, gizonek kontatzen dugunean, baitare emakumeak erdigunean paratzearen garrantzia. Bueno, ba, hori dena, edo horat haietu nintzen nolabait, neskatuak dokumentala aurkeztu nuen 2016 urtean, justan ikusten ari zareten lehenbiziko atala ere dokumentala horrekin arrontian lotua da. Bueno, nire amatxiren bizipenetatik eta kontakizunetik abiatuta, Baztan Bidasoko 15 emakumeren kontakizuna biltzen duen dokumentala, Ipar Euskal Herrira eta Frantziako bertzen bat tokitara neskame edo neskato lanetan joandako emakumeen kontakizuna. Euskal Herriko 80 bat herritan ibili nintzen dokumentalakin aratetaunat, eta hor ikusi nuen emanaldi haunitzetan adineko emakumeak joaten zirela, eta haunitz gainera unkitu egiten ziren bertan ikusitakoekin, eta identifikatuak sentitzen ziren bizipen horiekin, ez? Eta haunitzetan erretentziaten, ba, ni ere hola ibili nintzen, edo gisa bereko bizipenak izan dituen, batzutan neskato bezala, egia da, kopurutan segurazki gehienak neskato lanetan ibili zirenela, bino, batez ere leku industrializatuagoetan, eta deitzen ziren bertze lanbidea haunitz, eta hor ikusi nuen, bazela,
gaia edo mamila bertze lanbide horiek agertzeko, ez? Eta bueno, eta horrekin osatzen alnuela, nolabait, errelato berri bat eta hotsa eman emakume horiei, ez? Lehenago erran dut, kontakizuna izan dela, emakumea itxean gelditu dela eta gizona lanean itxetik kanpo. Eta bueno, horren oinarrietako bat bada, 1961 bitarte frankismoak debekatu zuelako ezkondutako emakumeek itxetik kanpo lan egitea. Eta beraz, milaka eta milaka emakume izan ziren lan merkatuan zeudenak eta ezkondutakoan lana utzi eta itxera joan behar izaten zutenak. Eta lege aldatuta ere, oainikan bertze 10 urtez edo sozialki, etzegon ongi ikusia, ezkondutako emakumeek lanean segitzea, nahiz eta legeak ja baimentzen zuen. Eta horren sekulako presioa izan zuten emakume horiek ezkondutakoan lana utzi eta itxera joateko. Eta hala ere lanean segitzea erabaki zutenetako haunitzek, geroxiago utzi behar izan zuten, batez ere seme-alabak izan zituztenean, eta gizartea hain gizartan estrukturatua zegoenez ere, eta gaur egun oraindik kontziliazio neurririk ez bazen, orain dela 50 urte eta gutxigo, eta orduan haunitzek bere burua derrigortu ikusi zuten lana utzi eta seme-alaben zaintzaz, edo gurasoen zaintzaz arduratzeko, ez? Eta orduan, bueno, nolapat horrek denak lagundu du errelatu hori osatzen, eta baita frankismoak berak ezarritako lege arau eta bertzelako kontuak, ez? Bueno, eta orduan libururako hasi nintzen, bilatzen, ze lanbide izaten altziren, eta batetik geografiari eman nion importantzia, hau da, Euskal Herri guziko adibideak nahi nituen, eta agertarazi nahi nuen nolabait lekuak haunitz baldintzatzen duela ere non bizigaren arabera, ze lanbide izaten alditugun, doze aukere izan ditugun, ez? Eta emakumen kasuan hori guainiketan nabarmenagoa da. Ez da gauza bera, Xuberuan emakume batek oain dela 50 urte zituen lan aukerak, Bizkaiko ezkerraldean, hiri handi batean, Gasteiz, Iruña edo Bilbo izan, edo kostaldeko herri batean, edo Otsagai edo Baztan bezalako toki batean, ez? Eta beraz, geografiak markatzen zuen. Eta beraz, proposatu dudana da nolabait bidaia bat, beratik Donibane Lohizuneran eskatu lanetan daien emakume baten historiatik hasi, Pakita Burgete, eta, bueno, bertan batez ere hori, ez? Gordeka, Mendiz, paperik gabe, pasaporterik gabe, nola joan behar izan zuten, eta horrek zekarren guziekin, ez? Gero gainera, kotizaziorik gabe, lan kontraturik gabe, erresidentzi baimenik gabe, bueno, argazki hau ikaragarria da. Hau, Otsagiko, zera, unaiak dire. Bigarren kapituluan Sehaskako ikastolako sortzaileetako bat, hau ere da, berez Nafarroko Oteizan jaioa, baina batez ere Lazkaon Gipuzkoan hasitako emakume bat, hegoaldean hasi zen maistra lanetan, eta 60. hamarkadan ondarretan Iruñan ikurrina bat ateitzeagatik polizia bere itxera joan zen bera atxilotzera, etzegon itxian, ordan lortu zuen eskapoi batia, eta bukatu zuen kasualidadez Baionako egongela batean hiru aurri euskara irakasten, eta horrela sortu zen gaur egun Sehaska dena. Eta, bueno, emakume horren ibilerak edo kontatzen ditu, horre ere frankismotik eskapo, eta bertze historiatzuk ere gurutzatuz, ez? Hirugarren atala Michel Rosierrena da, Espartin gila bera bildo zehon izpean, mauleta da, onduan lan egiten zuen. Eta, bueno, kasu honetan, lanbide hau emblematikoa izan da Maulen, ez? Espartin gilena. Mendete ardiz edo aritu dire emakumeak batez ere lanbide horretan, berak adibidez aipatzen du, ez? Nola, hemen apenas dago gizonik, gizonek ez dutelako hemen lan egin nahi, bino nagusiek ez dutelako gizonik nahi hemen. Gizonak etorriko balira,
gehiago ordaindu beharko litzaigukelako, ez? Eta orduan, bueno, hori ere badago emakume eta lan munduan inguruan gero kontatuko dudan moduan, ez? Laugarren atala, Otsagaiko Milagros Landarena da, Unai lanetan edo behizain aritxu zena. Otsagin beresia izan zen lanbide hau, gizonak hartzai joaten zirelako Bardeara, ezkongabeko gizonak, eta beraz behiak Otsagin gelditzen ziren eta emakumeak arduratu ziren beti. Eta agitz markatua egonda herrian historikoki hartzai lana gizonena eta Unai lana emakumeena. Eta batez ere ba adin tarte bateko emakumeek egiten zuten lan hori, bino, Milagros, liburuko protagonistaren kasuan aldiz, 8 urtekin hasi zen. Eta aski bizipen gogorra gero saiatuko naiz zerbait ere gehiago kontatzen. Bertzetik Atarrabiako Mercedes del Burgo eta Rosario Aizpurua, Atarrabiako onena paper fabrikan, hau ere pixkoat nahi tabilatutako lantegi bat da, Nafarroan industrializazioa egitz berantiarra izan zen, eta kasik Iruñerrira mugatu zen, 60 eta kasik 70-garren hamarkadara arte. Eta hor, onena paper fabrika izan zen lehenbizikoetakoa masiboki emakumeak lanean hartu zituena. Horregatik ere bilatu nuen horko esperientzia hori. Gero kontatuko dizu eta adibidez, naiz eta emakumeak gehiengo izan lantegian, horrek zenbat gatazka ere eragin zituen lantegian zeuden gizonekin eta ze egoera injustu ematen ziren eta ze desoreka, naiz eta gizonak gutxiengo izan zenbat privilegio eta zenbat zera zituzten, ez? Oraindik ere neurri handi batean gertatzen dena lan munduan. Kontserberen munduari edo erreparatzen diot bortzgarren atalian. Eta hemen nahita joan naiz bi herritako esperientzien bila, Lodosan, Piperra eta Zaintzuria batez ere, eta Arrain Kontserbak Ondarroan. Ikusi nahi nuen, soziologikoki hain diferentiak diren Euskal Herriko bi herritan, baina guztiz feminizatutako sektore batean, gaur egun ere hala segitzen du izaten, ja lan baldintzak bertsuak ziren, emakumeen egoera gisakoa zen, diferentziak zeuden, eta bueno, ba, hor nolabait ere hori landu nahi nuen. Egoera nahiko diferentetan aietu zen bakotxa lan mundura, Fina Lodosara 18 urtekin, justuan herriko kooperatiba martxan paratu zen momentuan, eta lehendabiziko emakume haietako bat izan zen. Eta aldiz, Ondarrun eta Gipuzkoa eta Bizkaiko kostaldean ja, kontserbagintzak haunitzez tradizio handiagoa zuen, urte haunitzez gehiago ziren emakumeak lan munduan sartuak zirela, baina Belen Ondarrutara 8 urterekin sartu zen lanera. Bi emakumeek historio bitxita polita dute soineko banarekin. Batetik Fina ezkondu egintzelako garaiko arauen kontra kooperatibako arduradunarekin, bera bino 14 urte zaharragoa zena eta beraz arduradunarekin ezkondu nahi izatea eta gainera bera bino 14 urte zaharragoa zenarekin erotzat hartu zuten, baina berak arantzen maitemindua zegoela eta gizonarekin ezkondu nahi zuela eta soinekoa lortu zuen. Eta bertzia, Belen Lertsundik, 8 urtekin, Belen 10 urtekin hasi zen kontserba lantegian, berak nahi izan zuelako. Jaun hartzerako soineko xuri bat eskatu zuen etxean errentzeten etzegola sosarik soineko egiteko, eta errentzun, ba, joan eginen naiz eta lan eginen dut, eta 10 urtekin antxuei buruak kentzen hasi zen, ez? Gasteizko Pilar Espinosaren kasua da horrengoa, eta hau ere nahi eta bilatu dudan lantegi bat da, Gasteizko Areitio. Gasteizko Areitio izan da, itxila dago gaur egun, kremailera fabrika bat zen, batetik metalarekin eta burniarekin eta aritzen ziren emakumeak, etzen hain ohikoa
eta oraindik ere zoritxarrez ez da inoikoa. Batez ere, Areitio, Heraclio Fournier karta fabrikarekin batera, ikurrak edo izan dire emakumeen borroka lan munduan, eta gero feminismoaren hastapenetan ere bi lantegi horiek papera egitz garrantzitsua izan dute, ez? Mila bedetzirun da berrogeita mekan ezagutzen da Euskal Herrian emakumeen lehenbiziko greba, estatuan ere nolabait gerra onduan edo hartzen da ere hori lehenbiziko emakumeen grebatzat, eta Areitioko emakumeak izan ziren. Eta nahiz eta gehiengoa ziren lantegian, gizonek erabaki zuten grebarik ez egitea, emakumei babesik ez ematea, eta duen emakumeak plantatu ziren lantegiko atian, eta gizonak lantegira sartzen zirenean, harto aliak botatzen zizkieten, eta oliuak balira bezala tratatzen zituzten emakumeek gizonak, ez? Bueno, borrokalariak izan dire bertako emakumeak, eta adibidez, Pilarrek kontatu zian, eta hon niretzat sorpresa handi xamarra izan zen, ez nuelako irakurri deus ere antzinetik dokumentatua banentzen ere, ze paper aktibo izan zuten Areitio eta Heraclio Fournierreko emakumeek bereziki, bino baita bertzelantegia honitzetako emakumeek, Gasteizko martxoaren iruko grebetan. Aditua dugu, nik ikusi ditudan irudietan gizona bertzerik ez da ikusten, ikusi ditudan dokumentaletan agertzen diren emakumeak, hildakoen ilobak edo alabak edolakoak kenduta, protagonista gizonak dire, kontakizun guztia gizonen begitatik egiten da, eta Pilar protagonistetako bat izan zen martxoaren iruko haren antolaketan, eta kontatzen zian emakumeek ze paper garrantzitsua jokatu zuten adibidez, erresistentzia kutxak sortzen, familiek antzinera egin altzezaten, emakumeak konbentzitzen, emakume horiek euren senarrak konbentzitzeko, eta lantegi, Areitio bezalako lantegietako gizonak ere grebara ateitzeko, ez? Eta greba han jendetxotan arrakastatxoa izan bali mazen, zoritxarrez akautu zen bezala, baina sekulako arrakasta izan zuen greba, etzen bakarrik martxoaren irue izan, antzineko egunetan ere heldu zen greba mugimendu bat, emakumeen papera ezin bertzekoa izan zen, eta hori zaigu kontatu. Edo, ez zaigu aietu ederen behar bezala. Marta de los Hoyos bertze historia bateko protagonista, Trapagaranen, Bizkaiko meatzaldean, eta metalurgian aritu zen emakume bat, eta sindikal gintzan aritutakoa, eta sekulako borrokak egin behar izan zituena, batetik berat bulegoan lanean hasi zen, eta rekonbertsio industrialaren ondorioz, tailerrean bukatu zuen, eta adibidez, gizonek bezala buzo bat jantzi alizateko bera, sekulako borrokak izan zituen, eta matxismo ikaragarria pairatu behar izan zuen, nolabait gizonen lana konsideratua zena egiten hasi zelako, ez? Eta berak gogor egin zuen, izugarri emakumeek hementsua, eta historia hori kontatzen da, ez? Felisa Mujika Garitano da hurrengoa, Bergarakoa, 14 urte zituela gerra garaian lanean hasi zena 1937an, Bergarako ehungintzan, Bergarako urdina edo erraten zaion hori horretan lanean, eta adibidez hemen bitxia da, nola gizonek eta emakumeek ordutegi diferenteak zituzten, emakumeek itxetik kanpo lan egintaret, 14 urteko neska bat eta zari ginen, euren zeregin nagusia itxiak gobernatzea zen, eta beraz, ordutegiak antolatzen ziren emakumeek itxiak gobernatu alizateko, eta orduan itxetik kanpoko lanea bigarren mailakotzat hartzen zen, ez? Tabakaleran, Maite eta Pili, hau bada igual humore gehien duen zeratartea, izugarri emakume borrokalariak ere, eta egia da Tabakalera estatuko fabrika bat zen Donostian, gaur den kulturgunea dena, eta lan baldintzak seguraski gainerako lantokietan bina unitze zobiak zituzten, bina ala ere injustizia unitz zituzten, desberdintasuna unitz gizonekin, eta emakume hauek ere, gauza txikiak aldatzeko grein horretan, nola murgildu ziren ere borroka horietan, ez?
Eta azkeneko atala, justu hauentxe iruditan ikusten ari zaretena, Serafina Puirena, eskuineko emakume hori da, saregilea eta itsasoarekin lotutako lanbidea unitzetan ibilitakoa. Frankismoak dena errekisatu eta iesi joan behar izan zuen familia batean jaioa, justuan gerra hasi bezperatan jaioa, eta gero ba, zerotik hasi eta berriz ere ba, arrantzamundua, Pasai Donibanen kasik arrantzamundua desagertu arte, bera azkeneko lekukoetako bat, eta hori kontatzen duena, ez? Bueno, ba, historia hoiekin batera, nik gurutzatu nahi izan ditut ere bertze batzuk kontestua emate aldera, erraste aldera ere, edo hobekigo ulertu dadin, zergatik lantegi horrek izan duen garrantzia, edo ze gertakari izan diren horren bueltan, edo nondik heldu den zera ez, lanbide hori herri horretan, bueno, leku bakotxean saiatzen naiz bilatzen bertze moldeko zerbait ere ez, eta horrela, bueno, ba, lantzen dut ba, ikastolen sorrera adibidez edo Erronkaritik Maulera joan zirenen haren kontakizuna, Pirinioen ustutzea ere bai Otsagin, edo ba, lehen hau ipatu dituen Gasteizko martxoaren hirua, eta baita ere, biskoat, frankismoaren kontrako borroka sindikala, bai sindikatuak legeztatu antzinetik ere, langile asanbladetan eta antolatu ziren, eta hortik nola etorri zen gero zera, mugimendu sindikalaren antolakuntza. Emakume langileen ekarpena mugimendu feministaren hastapenetan, eta hori bereziki hirietan agitzen nabarmena da. Eta gero, bueno, ba, liburuak ere zera, ez? Uste dut, paratzen diola, batkatu, hau akautu da, eta ez dut paratu berriz, hasteko moduan. Liburuak ere, edo saiak ere egin dut erakusteko frankismoak zer represio gogor erabili zuen emakumeen kontra, emakume langileen kontra bereziki, eta horren parte Elizak ere ze paper jokatu zuen izugarria izan zelako, badaude txosten batzuk beldurgarriak, Caritasek adibidez egin zuena Gasteizen, eta kasike ba, pobreziaren errudun jotzen ditu emakume langileak, eta ba, emakume langileak itxian geratuko balira, eta ez balute zerarik emakume langileak ez balute itxetik kanpo lan eginen, pobrezirik ez legokela erratiera aietzen da, ez? Eta aurrek gozia baldin badute, euren amak itxetik kanpo lan egiten dutelako dela, eta bueno, Elizak sekulako errepresioa, ez? Edo Milagros Otsagabiakoak kontatzen zidan, bueno, adibidez, euren itxian eta itxe gehienetan euskaraz egiten zen, gurasoak euskaldunak ziren, seme alaba guziek euskara ikasi zuten, eta eskolan, bai justan gerra haietu zenean, apez guziak eta ekarri zituzten, bereziki markatzera euskararen debekua. Eta sekulako jipoiak tastinduak ematen omen zizkieten, kontatzen du liburuan nola adibidez bere gelakide bati euskaraz egiteagatik belarri alertu zioten, 7-8 urteko hor bati, eta bertze hor bat konorterik gabe itxera bidali zuten. Eta nolabait, bueno, ba, ondotik ere adibidez bera, negu gorrian, elur busti jarri zuela, gorotzat eitzen ari zela, beratiaren galtza batzuk jantzi zituen hotzari aurre egiteko, eta nola apezak ikusi zuenean sekulakoak errantzizkion galtzak jaunzteagatik, ez? Eta bueno, ba, nola bera agitzko gorre egiten zuen hori, ez? Erretzen zuen zenbat markatu zien Elizak emakume izateagatik, emakume langile izateagatik, eta nola oroitarazten zieten beti emakumeen lana senarra zaintzea, seme alabak zaintzea zela, eta hori dela emakumeen eginkizun, eta hori idatziz frankismoak haunitz paratu zuen, eta adibidez sindikato vertikala zenak edo 1964an orainik erraten zuen. En el campo de la moral, la mujer puede verse seriamente dañada en determinadas industrias, pues el desarrollo de esta actividad puede contravenir su formación moral como mujer.
En el ámbito pedagógico, el trabajo extradoméstico de la mujer puede originar un déficit en su educación primigenia y fundamental, cual es su formación de ama de casa y madre, Argita Garbi. Eta en lo concerniente a la salud, la mujer tiene naturales diferencias fisiológicas, entre ellas la maternidad, la menstruación, que la incapacitan para la normal ejecución de la actividad. Alegia, emakumeak itxetik kanpo lan egiten baldin badu, ez deusa dela, ez? Eta legez, frankismoak ezarri zuen, ezkondutakoan derrigorrez lana utzi beharra, gero alargunei baimentzen zieten, eta erregimenari berari interesatzen zitzaion kasuetan salbuespenak egiten zituen. Emakumeek 1961 arte ezin zuten kontratu bat sinatu, euren atxak edo euren senarrak egin behar zuen, ez negozio bat irekitzeko behar ziren paperak eta eduki, negozio ezin zen euren izenean egon, eta banketxetan ezin zuten diru konturik izan, ez bertzelako ondasunik. Salbuespen bat bat egon, aberatsak. Bueno, eta egia da, alde horretatik frankismoak ideologia oso bat eraiki zuen, famili kontzeptuarekin, emakumen kontrako mezu zera batekin, eta agitz garbi markatuz zertzen emakume izegokiena eta zertzen izanen, eta emakume onaren kontzeptuari izugarri saldu zuen, ez? Liburuan ere adibidez agertzen da mugimendu sindikala edo langile, guainik mugimendu sindikal izan gabe ere, langile borrokan kontra ere nola egintzen erregimenak, eta adibidez Atarrabiako emakumeetako bat kontatzen du nola bere osabak erbesteratu behar izan zuen lanean eskubide batzuk aldarrikatzeagatik, eta bueno, segurazkineko ez ezaguna zaigu ere erbesteratu politiko eta zetaritu izan gara, eta horiek ere badire nolabait erbesteratu politikoak, baina lan munduarekin edo lotutakoak, ez? Edo ezkerreko familiek ere zailtasun izan zituzten batzuk lan munduan eta batzuk lan mundutik kanpo ere arlo sozialean, ez? Eta errepresio hori nola markatzen zen, ez? Eta adibidez Lodosako Finak kontatzen du, emakumeak lanean hasi zirenean sozialki den aldatzen hasi zela, eta adibidez onartu zela emakumeak herriko kasinoan sartzia bazutelako gastatzeko dirua. Berari etzioten utzi, bere atatxi ezkerreko zinegotzia izan azelako Lodosan eta fusilatuta hil zuten, eta bere osaba bat ere bai. Eta beraz, gorrien familio batekoa zenez, naiz eta dirua izan, etzioten sartzen uzten. Eta represio horiek ere pairatu behar izan zituzten. Eta gero ere, materialki ere, agitz bideratua zegoen ere emakumeek lan egiten baldin bazuten zela, gero ezkontzeko nolabait gauzak erosial izateko. Eta beraz, emakumeen zeregina zen euren soldatarekin etxerako arropak erostia, etxerako bajila, etxerako kristaleria, eta hori haunitz azpimarratzen zuten, ez? Eta tabakalerako bi langile horiek, humore haundiakin edo, ez? Kontatzen zuten, ez? Diruarekin arreba egiteko esaten ziguten, toaliak tonaka, eta segi toaliak erosten, eta manjiriak berdin, gero izaten zen, eta zuk zenbat dituzu, bi dozena zertako, bertziak segitzen du. Niri esaten zidaten ezin nuela ezkondu porzelanaz bidasoako baserarik gabe. Ura malaletxea egiten nuena, eskerrak amak esaten zidan, jatekoa baldin badago platerik gabe ere berdin. Bertziak segitzen du. Ura izugarria izaten zen. Ezkontzerako denak behartzen dituen, ontziteria, maitresneria, kristaleria, ura dena eraman behartzen nuen. Eta etxera etortzen zena, esku utxik, lau gantzontzilo zarra ematen zizkion haren namak, eta urazen arreoa, kaka zarra, dena emakumen kontura, armairua derrigor bete beharra. Ondo ezkontzen da, esango ziguten gainera, gure izerdiarekin egina. Eta gero inizialak bordatu behar, lehenbiziko nobioarena eta senarrenarena eta emakumeak beti atzean. Eta guk pagatu behar, ez da. Bueno, humorez kontatzen dute, baina zer arrazoia, ez erren edut,
gizonen soldatetzen gauza horietarako erabiltzen, baina emakumeena hortarako, eta nolabait sistemak ongi markatua zuen emakumeen rola zeintzen, emakumei lan egitea onartzen alima zitzaien zen subsidiarioak izateko, bertzien menpekoak eta itxian laguntzeko edo olako gauzetarako, ez bine zintzen bertze deustarako erabili ez. Eta, bueno, hori erranen nuke, arau batzuk behar da legez ziren, eta hau adibidez etzen iguala hain nabarmen legez, baina bai arau sozial bat, ez, bihurtu zela. Eta neode handi batean, ez dakit gaur egun, baina orain dela, akaso 30 urte arte nahiko presente egondu diren gauza batzuk ere bai, ez? Eta, adibidez, ezkontzeko, legez kendu zenean debekua ezkondutakoan lana utzi behar zutela, emakumentzat etzen bat ere erraxa izan lanean segitu alizatea, presio sozialagatik batez ere. Bino, hor gainera sortu zuten bertze mekanismo bat, erantzuten, bueno, legez, eta hor ba, nazioarteko kontestuak eragina handia izan zuen, bino, erantzuten, ongi da, legez ezkondutako emakumeek ala nahi baldin badute segidezatela lanean. Bino, ezkontzen denari eta lan uzten denari emanen diogu sari bat. Eta saria, enpresak erabakitzen zuen zeko burutakoa, eta enpresa hon xamarretan, saria diru desientekoa zen, eta hori bihurtu zen txantaje bat emakumeek lan uzteko. Ba, azkenean lehenago gandu da nagatik, bazekiten, batez ere seme alabak aietzen zirenean, ba, zaintzak eta lana eta dena uztartzeko zaila izan zela, eta lehenago do berandu utzi beharko zutela, eta beraz, ba, ezkondutakoan lan utzi diru hori kobratu, eta hori heldu zen, txea erosteko edo, kotxe erosteko edo, eta emakumeak kentzen zituzten. Eta emakume hauetako batzuek borroka egin zuten euren lantegian ordainsari hori kentzeko. Eta borroka izugarriak izaten zituzten, eta gainera leporatzen zieten, bai gizonek eta bai emakumeek, baina leporatzen zieten aunitzetan bertze emakume bati lana kentzen ari ziotela. Ezkondutakoan zuk ezpauzu lana uzten, neska gazte bat ezin da lantokian sartu. Eta zan, emakume hauek haunitza aldarrikatu zuen, ez, nik dut eskubidea. Lanpostuan eria da, eta nik dut eskubidea erabakitzeko zer egingo dudan ere biziakin, eta ez, inposatuta, ez. Eta, bueno, hor, gogor aritu behar izan zuten, ez. Eta gero, sozialki ere, ba, familian eta bikotekidekin, eta, bueno, ba, izan zen borroka nahiko haundia gai horrekin, ez. Eta gero, berrogeita marta iruro gehi garren amarkadetan bere xiki guainikan frankismo ilun bat, sozialki gizarte ilun bat, ekonomikoki gizarte pobre bat, eta emakume hauetako gehienek kotizatu zuten, ez denek, hasi ziren diru pixkoat irabazten, baino beti gizonek baino gutxiago. Bataz bertzekoa aipatzen da, lan behera egiteagatik eren bat gutxiago irabazten zutela emakumeek, tamalez orainik ere ez da arrontian arrakala hori zera desegin. Bino gainera, legez ere, enpresak erabakitzen zuenean ere soldata bera jarriko zela gizonta emakumei, automatikoki emakumei 10%-ak entzen zitzaien. Koefiziente zuzentzaile bat aplikatzen zitzaien, eta beraz, enpresak erabakitzen altzuen lan beragatik izanek temakumeak berdinko batateko zutela, baina ez zuten berdinko batzen. Eta dan, hori adibidez lantegi barruetan emakumeek sekulako lan egin zuten hori gainditzeko. Eta lortu zen, toki batzuetan, behintzat, enpresa handietan bereziki, baina izan zen agitz isilpeko lan haunitz egin zutelako emakume hauek ez. Edo, bueno, ba, gordeka edo frankismotik eskapo joan zirenak, edo pasaporterik ez zutelako. Umetatik lanean, eta emakumeen lana eta umeena haunitz erabili izan da. Beti erabiltzen zen, aitzakia zen, umeak edo emakumeak behar ditugu eskufinak dituztelako, abilak direlako eta gizonak ez direlako abilak. Eta kasu guztietan gibelian dagoena da. Soldata haunitze zapalagoak, haunitzetan etzen lan ere konsideratzen, eta adibidez saregilek ez zuten soldata bat, propina bat zuten, unaiek ez zuten soldata bat, propina bat zuten, eta duan sistema probeistu zen haunitze, hortaz, emakume eta horren
lan eskuaz bereziki merkeago produzitzeko eta gutxiago ordaintzeko azkenean, ez? Eta gero, bueno, badaude bizipen aski gogorrak, adibidez Milagrosek kontatzen du Unai bezala lanean hasi zenean Otsagin, zortzi urtekin nola joan zen zera, mendira lanera, bakar-bakarrik, eta kapitulua modu honetan hasten da, ez? Gaur balitz bezala oroitzen dut lehenbiziko egunura. Zortzi urte nituen, mantal bat jauntzita, goizeko zortziak edo bedetziak izanen ziren. Behiak zaintzera, Unai lanetara joan behar noela errantzidaten, eta itxetik ateri nintzen. Ama, gibeletik nuen, behietara joaten nintzela zaintzen. Ni negar batean, eta ama ere bai. Ez nuen joan nahi, eta amari gonatik heltzen nion, ez nuela joan nahi erranez. Bera malkotan joan behar noela. Bakar bakarrik egin zuen erritik bordarako bidea. Ordu bete baino gehiago behar nuen. Ez? Eta kontatzen du ere, nola lehenbizikoz hilekoa, han bordan bakar bakarrik zegoela aietu zitzaiola, berak etzekila zertzen dura, inorketzion inongo azalpenik eman, eta ba hori, guainik aur bat, eta zeinen bizipen gogorra, ez? Eta erratien du eskerrak inguruko borda batian, bazela herriko bertzen eska bat berabino amar bat urte zarragoa, eta arek lagundu ziola, arek azaldu ziola, arek sosegu edo eman ziola, ez? Bino, bueno, ze kontestu gogorretan aritxu behar izan zuten maiz, ez? Eta gero gainera, emakume hauen kasuan, gehien-gehienetan, irabazitako guzia, lehen agorran dugun bezala, edo arrehorako, edo etxean oso-osorik ematen zen soldata, beharrak aina handiak ziren, eta badire emakume hauetako batzuk, gero ez zutenak pentsiorik izan, bino gainera, lan egin zutenean ere ez zutena eurentzat dirurik izan, deus ere erosi alizateko, ez? Eta dena etxean, ba, etxean behartzelako, edo beharrak ikaragarriak zirelako, ez? Orduan, bueno, ba, gehiegikeriak, eskubide falta, bortizkeria, bortxa, nabaria zen, ez? Bueno, ba, pentsa behar dugu gainera, zenbait kasutan, bueno, olakoetan, normalean zaila da azaleratzea, ba, adibidez, sexu bortizkeria eta olakoak, bino tabakalerako emakumetako batek erraten du adibidez, eta atarrabiako batek, nola, ze giro zen, haunitzetan amalau amabost urteko neskak ziren, eta ba, hogeita bost, hogeita hamar urteko gizonek, leherdekeriak, egun santo guzia, polita, tozunat, nik hartuko zatiut, jasan behar da giro hori egun guzian, naiz eta gehiengo haunitzetan emakume izan lantegian, baina gizonek halako botere eta inbertzeko zera ez, indarra zuten lantokietan, beldurra ere nola erabiltzen zen emakume hauen kontra ez. Eta tabakalerakoak kontatzen du nola egun batean gizon batek makina baten kontra bulkatu zion, eta, bueno, ba, saiatu zen ukituak eta zera egiten, eta, bueno, ba, berak izan zuela nahiko indar momentu horretan egoera horri aurre egiteko, bino, zenbat izan entziren, ez, ba, kontestu horietan nola egin entzen joan zuen hamar urte zarragoa zen norbait eri kontra, ez, gizon bati. Eta emakume berak kontatzen zidan, hemezortzi urtekin hasi zela tabakaleran lanean, eta lehenbiziko egunetan, ba, mediku azterketa egin bertzela. Eta beratzen sekula medikoan izana. Beraz, berak etzekin zertzen mediku azterketa bat, eta joan zen. Joan zen lasai darrean, eta medikoak errantzen biluztu zaitez. Eta bera biluztu zen. Eta hasi omentzitzen medikoa dena ukitzen. Goitik betxi, ikaragarria izan omentzen, eta ia bukatu zenean, ba, ateri omentzen, eta bera harritxu errantzen, hau, eta da mediku azterketa bat. Bino, bueno, ba, horrekin gelditzu zen, eta konfiantzan edo lankide bati kontatu ziola. Ba, hau gertatzu zuen, eta karo, ba, sekulako izkan bilan montatu omentzen lantegian, eta bueno, ba, horra adibidez lortu zuten emakume erizain bat egotea beti medikoarekin, eta beraz, emakumeak medikoaren era joaten zirenean, emakumea presente egotea, ez. Eta bueno, ba, azkenean gehiegikeri horiek, ez, zenbatetan gertatu izan diren, eta zer erranik ez, ba, mendian bakarrik zegoen emakumea bezala, edo hain kontestu maskulinizatu eta matxistetan, ez?
Bueno, zorionez, oroitzapen honako lakotan igual gehiago gaientzen dire, denek aipatzen dute, ez, balio izan ziela itxetik kanpo lan egiteko, aukera bat izateko, gauza berriak ikasteko, lagun berriak egiteko, bertzen mundu bat zabaltzeko kasu gehienetan, eta, bueno, ba, hoiek ere zera, ez, agitza berazgarritzate dituzte. Ipar Euskal Herrian, Nafarroan eta Araban bereziki industrian aukera gutxi izan zituzten ez oraindik eta ba, arroago edo sentitzen dira alde horretatik. Eta aipatzen dute ere, bueno, horrek balio izan zela nolabait emakume kontzientzia hori hartzeko ere bai haunitzei, ez? Eta gizonen menpe ez egon behar hori, almentzarik eta undia izan zela emakume hauetako gehienentzat, ez? Eta gainera, gizarte aldaketa batez ere 60 garren hamarkadatik antzinera gizarte aldaketa hitz potente baten parte izatea, ez? Ba, sindikatuen mugimenduekin, mugimendu emakumeen asanbladen antolaketen hasierarekin, bueno, etaren sorrera eta urte garai horiek politikoki frankismoaren kontrako borroka, ikastolen sorrera, bueno, ba, gizarte borroka eta gizarte agitza aktibo baten zera eta eurek ere ba, izan zutela nolabait horren parte izatearen sentimendua edo ez. Erlijiotik askatze bat, ahots propio bat sortzearena, eta bueno, ba, hor hori bizitu zuten. Eta gero, langile antolaketan parte hartu zutenek ere hor, bueno, ikusten da euren izaera ere ez da nola nahikoa, eta sekulako indarra erakusten dute, ez? Eta horretan, adibidez, Rosario Aizpuruak, Atarrabiko honen lantegikoak, aipatzen du, ez? Klase kontzientzia edukitzea ere ekarri zion Rosari hori onenako lanak. Soldata arrakala, laneko jazarpena, ez genituen ezagutzen, baina gaur aditzen ditudanean barrenak mugitzen zaizkit. Kristalezko sabaia da hoietako bat, ja behingoan denak hausten diren. Erran bezala piztu egiten zaio begira da, odola sutzearekin batera. Garai haietan emakume eta gizonen lanak ongi mugatuak zeuden. Emakumei ez zitzaigun onartzen hainbat lanetan aritzia. Lan haietako haunitz egitea tabua zen, ez zitzaigun onartzen. Egia da guk ere garai haietan ez genuela horren kontzientziarik. Geroago hasi ginen aldarrikapen haiekin. Ez ginen jabetzen lan haietako haunitz guk egin genitzakela. Eta gogoan du nola emakume bat baino gehiago paratu izan zuten makinaren batean lanean, baino ez zioten gizonaren soldata ematen, beti apalago, alde handia zegoen. Eta kasu batzutan, emakumeak haunitz borrokatu zutenean soldata parekatzeko, enpresaren neurtzen zen emakumeak ordan lan horietatik entzea eta lan apalagoetan paratzea, ez? Bueno, eta bukatzeko gero zuek nahi duzenaz eta solastuko gara, eta zuen galdere eta zera, baina igual borroka feministari edo egin nahi diot referentzi. Eta lehenago aipatu dut, ez, Areitioko emakumeen paper hori, eta hor bada Gasteizko emakumeen kasua uste dute aipatzekoa dela, eta badago gainera Gasteizko Aritzasa ez del Kastillok egina duen tesi bat horren inguruan, eta hor berak aipatzen zian mobilizazio haiek guziek balio izan zutela norbanakoaren identitatea sortzeko eta identitate kolektiboa eraikitzeko, ez, edo emakume langile hauei balio izan ziela lan mugimendu horietan murgiltzeak, borroka horietan murgiltzeak norberarena eta kolektiboa eraikitzeko, ez? Eta gainera, bai, frankismoaren azkeneko urteetan sekulako indarra hartu zutela, eta aldarrikapen nagusienen artean edo egondu ziren batetik soldata igoerak ez zitezela portzentualak izan, linealak baizik, hau da, beti soldata igoerak portzentualki aplikatzen ziren, eta beraz, gizonek lehenago gehiago irauzten baina zuten, ba, igoerekin orainik eta diferentzia handiagoa zen, eta ordan,
hasi ziren aldarrikatzen, ba adibidez, 3000 pezetako igoera izatea, eta horrela denek zituzten 3000 pezetak egiko eta tarteak ere joaten ziren pixkanaka txikitzen, ez? Eta honitz sartu zituzten emakumeenak propio ziren aldarrikapenak edo ez bakarrik soldatarekin zerikusia zutenak edo ezkondutakoan lana utzi behar da, baizik eta kasik gaur egun oraindik berritzaile xamarra iruditzen zaiguna, hilerokoa zutenean bajartzeko eskubidea izatea, haurtzaindegiak fabriketan paratzeko aldarria, eta hor adibidez hartu dute kontrakotasuna handiena ez zutela enpresariek paratu, baizik eta euren gizon sindikatuetako gizonek, ez edo asanbladetan gizonek ez zutela nahi baliabideak hortara erabiltzea edo borroka bat bideratzea, baizik eta borrokak bertze bat izan bertzula, ez eta nola sindikatuak ere guztiz maskulinoak ziren eta eraiki izan ziren guztiz mentalitate patriarkal batetik eta Martak Trapagaranen aipatzen du, ez? 51 ordezkari sindikal zeudela euren lantegian, eta 3 bakarrik zirela emakumeak, ordan eztabaida guztiak galtzen zituztela, hori ikaragarri gogorra izan zela honitzetan euren arteko zera hori ere bai, ez? Eta bueno, adibidez Gasteizen martxoaren 3ko gertaera horien ondotik, martxoaren orainik bortzildakoen ondotik eta protesta honditzegon, eta emakumeak bereziki antolatu ziren martxoaren 8an emakumeen eskubideen aldarriak plazaratzeko, eta hori izan zen Arabako emakume asanbladaren sorrera, gero mugimendu feminista antolatuaren abia puntu edo izan entzena, ez? Eta bueno, eta hori bai ikusten da, 50-50 hamarkadan lanean aritu ziren emakumeek ez zutela ez langile klase kontzientzia hori eta ez emakume langile kontzientziarik eduki edo segurazki ere kontestu sozial eta politikoa unitzez ere inunagoa eta beltzagoa zelako, eta 60-garren hamarkadan hasten diren aldaketek ahalbidetu zuten emakumeek ere horretan bide bat eta ahalmentze zera bat egitea, ez? Eta lortu zuten lehenago erran dudan bezala, ezkontzeagatiko pentsari edo dote hori kentzea, lortu zuten gizarte zerbitzua derrigorrezkoa zuten ordurarte emakumeek egin behar da lanean hasial izateko eta hori kentzea, lehendabiziko lortu zuten arintzea edo, zen hasieran zen formakuntza ikastaroa, nola plantxatu, sukaldean nola aritu, etxean nola garbitu eta josi. Hori zen emakumeek ikasi bat zutena lan mundura sartu ahal izateko. Eta hori lortu zuten adibidez emakumeek ere kentzea. Abortuaren, hau ja, 60-garren hamarkadaren ondarretan, eta baina abortuaren eztabaida biztu zenean emakume langileek paper nahiko aktiboa izan zuten horretan ere bai. Eta gero lehena horren dudan, ez? Agian hain nabarmen edo ez direnak ikusi edo, baina lantegi bakotxaren barrenean tabakalerakoek adibidez erraten zuten, ez? Gauza txikiekin hasi ginen, baina egunero gizonei bizigarro oparitzen zizkieten eta emakumeei ez. Eta horren hasi ginen aldarrikatzen guk ere nahi genituela bizigarro. Eta gainera emakumeei egunero, emakumeak mihatu egiten zituzten, ez zutela sakeletan eta zigarrorik erantzen itxera. Eta lortu genuen ja ez mihatzea eta bizigarro guk ere eramatea. Gero emakumeek atxeden aldietan errosarioa errezten zuten eta angelusa. Eta matxinatu ginen eta ez gizonek ez bazuten errezatzen guk ere ez. Gizonei eramen behar zitzaien urz berua eskuak garbitzeko, gosaltzeko edo berentzeko tenorean. Eta baina genuen ez bazituztela hankak eta joateko eurek eskuak garbitzeko. Eta bueno, agian ez dire sekulako iraultza zerak, baina gauza txiki horiekin joan ziren eurek ere lantegiko giroak aldatzen, kontzientzia hartzen ere bai, ez? Eta hau nintzetan ikuspegi hori galdu dugu edo ere bai, ez? Edo ze importantea den batzutan injustizi txiki horiei ere aurre egitea eta kexo horiek edo plazaratzea, ez?
Ez naiz gehiago luzatuko ni. Segitzen aldu dalako hemen solazioan denbora gehiago, eta nahiago dut batzek igual galderak egitea, edo zerbatxek arraten eman baldin badize komentatzea, edo norbatxek baldin badu bizipenen bat, eta kompartitune baldin badu, ba, gustora dituko dugu. Ba, migrantena burutan eduki nuen, eta bueno, bada nolabait Marta migranten alaba da, eta Pilar ere, bueno, ez da justu, baina bai Burgos, ez dut ama Burgoskoa eta ja Trebiñukoa edo lako zerbait, baina landare mutik bintzat eta zirenak irira, bizi hobe baten bila, eta ez dut berariaz landu egia ban, eta bereziki landu nahi nuen Bilboko lantegi batean, baina ez dut testigantzarik lortu, eta lantegi bera artigatz fabrika baitare Bilboan nahiko emblematikoa izan zelako bere borroka, eta oraindik ere berriki borrokan egondu direre bai. Eta ez nuen lortu, bueno, lortu nituen kontaktuak dagoeneko hilak zeuden emakumeak ziren, eta ez nuen lortu inor. Eta ez nuen, propio-propio gai hortan ez dut sakondu, bino bai izan zirela, bueno, ba, berezik iruro gehi garren amarkadatik antzinera izugarri, ez? Eta adibidez Lodosakoak ere erraten du, nola gero fenomeno hori etorri den, bueno, hasi zela konserberak Lodosa eta San Adrian eta inguruan hasi zirenean azten, nola hasi ziren ere, hori, Espainia hegoaldetik eta familia honitz etortzen, batez ere lanik zikinenak egiteko, ez? Eta gaur egun nola errepikatzen den eta marokiarrak diren batez ere konserberetan lanian ari diren emakumeak, ez? Eta nola, bueno, ba, hor ikusten da, ez? Beti progresio bat edo, hau da, hasieran bertakoek egiten dutena, horiek pixko bat goitzen baldin badire, ba, utzitako utxuneak kanpotik etorritakoak betetzen du, ez? Eta hori adibidez, neskatoaken dokumentalean ere nahiko argi ikusten zen, batez ere Parisera joan ziren emakumeak atezain lanetan eta aritu ziren haunitz, edo neskato. Eta bai lan batean zein bertzean, Espainiako emakumeak joan antzinetik italiarrak egondu ziren. Eta italiarrek, ba, Italia hobekigo joaten hasi zenean, edo ja bertze lan mota batzutara sarbidea izan zutenean, espainiarrak joan ziren. Eta espainiarrek hobetu zutenean portugaldarrak. Eta portugaldarrak hobetu zirenean, ba, Europa ekialdeko bertze herrialde batzutakoak. Eta gaur egun dire, Ego Ameriketako, ba, Honduraskoak edo Afrikako ez dakitze herrialdetakoak, ez? Eta nola beti, eta hori ere, igual ez dagoain esplizitua liburuan, baina bai ikusten da hori gertatu dela ere ba, lanpostu guzietan edo lanbide guzietan, ez? Bueno, Unaien lana nola baite sartu dut landaremuarekin lotura, baina bai, igual, azpimarratu nahi nuen batez ere eitzetik kanpo autua izan den lan bat edo, ez? Eta egia den kasu gehienetan, izan entzen batzuk bai, baina kasu gehienetan baserriko lana emakumeena ez da bere aukera izan, baizik eta etzegolako bertzerik eta familian, baserri familia batean sortua zelako, ez? Eta pixkoat, nahi nuena justu antzen iruditeri hori gainditu edo, eta erran badakigu. Ez dut zalantzerik sekulako ekarpena egin duela emakumeak baserri munduan, bino hortik haratago ere ze zailtasun izan dituen edo ez aukere izan dituen edo, eta pixko bat horregatik justan baserri ere mua edo berariaz ez dut landu. Bai, denak bizirik daude, ez zarenak 89 urte ditu, eta gaztenak 65 edo la ditu, zen elkarrizketa egin nionean jubilatzeko puntuan zegoen, Mauleko espartengilea, 40 urtez lanean aritu zen, eta nahi eta nahi nuen justan, ba, nik hartu dudan garaiaren ja ondabaldera edo lanean hasitakoa, eta pixkoan nola lan munduak ere zera, ez, egin duen ibilbidea, eta 89 urtekoa, bueno, liburua elkarrezketa gehienak, ba, guainik pandemian nahiko zera egoera txarrian zegoela, honitz, ostatutako terrazatan eta egin behar izan ditut, ba, dineko emakumeak eta beldurratat, eta 89 urtekoa, ba, deitu nuen, ja nola zera, eta errantzian, hor dago? Eta errantzian, egunera deitzen da Bergaran kafetegi batera, 80 urte zituen, eta kafetegi horretara zera joan, eta antxe espetuko dizugu, eta bai, eta orain ere joan behar naiz berriz Bergarara, nahi dutelakoan elkarrizketa bat egiteanik berekin, liburu aurkeztu bitartean, eta bai, eta
egia da gauza honitz pixko bat antziak bezala zitula edo, normala da, badire laro gehita gehikote lanean hasi zela, eta bat entzuen, ba, ontaz ez nahi zongi hori itzen talakoak bat zitun ez, bineo, aldiberian bertze gauza batzuk agitz patesente zitun ez, eta adibidez berak azaten zuen ze gogorra zen, amala urteko neska bat, gizonak bakarrik arduratzen ziren makinen mantenimenduaz, gainerako lana emakumeena zen, eta nola debekatazuten gizonekin solas egitea. Bakarrik zen, gizonei errateko eraman karga hau makina ondatu da. Puntu, ezin zen bertzelako harremanik izan gizonekin, ez? Eta bai, eta pixko bat lekukotasunak bilatzerakoan, saiatu nahiz ere, lehenago geografia ipatu dut, bineo garai diferentetakoak ere izatea, ez? Tardan, 1937an lan mundura sartu, eta 80. urtean sartu zen bitiarteko zera hori bilatu dut, ez? Ordan, 41 urte, eta ordan, euren artean ere, ba, adintarte desberdintasunak, eta gero, ba, batzuk hori lan ibil, euren bizitza osoan olabait lanean eman dute, batzuk ezkondutakoan moztu zuten, bueno, eta pixko bat saiatu naiz hori ere zabaltzen, ez? Pena handia eman ziana, eta zen mehatzariena. Bizkaiko ezkerraldean mehatzariak izan ziren, testigantza gutxi batzuk biluak daude, eta saiatu nintzen, eta ez dut inor bizirik arautu. Hango mehatzaritzako museokoekin eta ikertzaile batekin ere aritu nintzen. Eta arautu genuen gizon bat 80-18 urtekoa, emakumeekin batera lanean aritutakoa, bineo arantzigun bera zela taldearetan gazteena, eta berak bintzatzekila, gainerako emakumeak denak hilak ziren, eta bai, berak 80-18 eta gazteena baldin bazen, aukera gutxi zeuden. Eta lanbide horretan lekukotza gutxi daude biluak, eta ja badirudi ez dela inor gelditzen. Eta bueno, gainera hor ere hasieratik abantziaten, norbaitia bautzen baldin baduzu ere, seguraski ez du solasik egin nahiko. Izugarri bortitza izan zen, Gallarta eta mehatzaldean, emakume horiek pairatu zutena, putatzat hartzen zituzten, zelako desprestigiorik handiena, zera emeategian lan egitea, eta izaten ziren normalean alargunak, edo erabat famili miseria gorrian bizi zirenak, edo emeategian lan istripu bat izandako gizonen emazteak. Horiek izaten ziren emeategian, eta ala ere zen, baina jendiek kanpoan ez solas egitea eta zera. Bi horiek izan dire, pixko bat zailtasun gehien Gasteizen kostazitzaidan izugarri, Areitioko langilea arautzea, eta Maulen ere saiatu nintzen hasieran euskalduna nahi nuelako, eta lortu nuen emakume bat, baina agitz denbora gutxi egona zen, eta arrantzean nahiago zuela bertzen horretek kontatzea. Eta gero, bai, horiek izan dira igual pixko bat. Kremailerak, bai. Ez, guztiak ez ditut lortu, adibidez Trapagaranen ez dut lortu euskalduna, eta Gasteizkoa ere ez da euskalduna, eta Lodosakoa ere ez. Bueno, beti gizonen bat izaten zen, normalen bat arduradunak beti gizonak ziren, etzen, hau da, emakumen taldeko arduraduna bai, bino hien gainetik zeudenak inor, eta gerentzi postutan eta etzen, garaioetan emakumerik, beraz gizonak beti bat zeuden lantegietan, eta gero lantegi gehienetan beti bat zegoen edo mantenimendua edo zama erauntzeko, eta horiek beti gizonak izaten ziren. Orduan, eguneko egunean, etzen, bueno, pentsatu dut joskintzako talierren batean, olako tokiren batean igual izan entzela, baina etzen beti postu jakin batzuk, eta horiek haunitz ez erobeki gordainduak gizonenak. Gehienetan emakumen testigantzan bidez jaso behar dituzula, eta badaude kasuren batean, badago edo unibertsitateko ikasleren batek gradu amaiera edo masterreko lana, tesiren bat badago, bueno, horietan igual bai lortu dudala informazioa zerbait ere, gehienak agitz lokalizatuak direrne da, edo herri jakin bateko historiarekin lotutakoa, edo lantegi jakin batekoa, eta adibidez falta zaigu Euskal Herriko edo ikuspegia duen azterlanik eta ez dago. Nik behintzat ez dut arrautu olako, ez adun gauza nahiko solteak daude. Hernanik adibidez egintzen emakume langileen azterketa potente bat,
goierrialdian lantegi jakin batzuek eurek iguale bekaren bat eman dute jendeak ikertzeko euren lantegian emakumeek izandako papera, Bergaran ere egin dute lan polita, baina nahiko gauza solteak dire. Eta gero, adibidez, Nafarroan badago industriaren astapenetako zera eta hor kapitulu bat badago emakumeen inguruan, baina gehienetan da holako zertzela da txikiak, baina hor utxune handia dago ikaragarria. Eta da, gehien bat testigantzetan oinarritu behar duzu. Mila esker. Plazor bat.